Kaixo, niri izena Maria da eta polimateko ikertzailea naiz. Eta orain, egingo dugu kimika pixka bat, polimero biskoelastiko bat lortzeko. Polimero biskoelastiko batek dauka propietate biskosoak, likidoaren antzekoagoak direnak eta propietateen elastikoakoak. Material solido baten antzekoagoak direnak. Horretarako, egingo ditugu lehenengo, lineala den polivinil alkohola urarekin nahastu. Orduan, botako dizuet bakoitzari polivinil alkohola eta orain gehituko diogu ura. Orain zuek nahastu. Lehenengo betaurrekoa jantzi eta nahastu polivinil alkohola. Bitartean, nik egingo duena izango da beste erreaktiboa prestatu. Horretarako, orain hartuko dugu boraxa eta 6 gramo botako ditugu. Eta 6 gramo hauetaz gain, jarriko ditugu 60 gramo ur. Orain, borax hau disolbatu egingo dugu ur honetan. Horretarako pixka bat berotu egingo dugu nahastea. Bale, orain, zuen nahasteari kolorantea botako diogu, bakoitzak 2 tanta botako dio bere polivinil alkoholaren nahasteari. Bueno, ikusten duzuten moduan, oso ondo nahazten da urarekin, liskatsua da, baina oraindik hor daukagu bakoitzean polimero lineal bat. Oso ondo disolbatzen dena uretan. Bale, orduan, orain arte bakarrik egin ditugu disoluzioak, baina orain egingo dugu erreakzio kimikoa. Horretarako, kenduko dut. Eta botako diot, zuen disoluzioari borax hau, bale? Ari da sortzen zerbait askoz ere likatsuagoa dena, biskizate handiagoa daukana. Saiatu eskuarekin hartzen eta bola bat egiten. Ziran oso pegajosoa dago, baina gero zer egin dugu? Bueno, egin dugu polimero kate lineal horiek, egin duguna izan da, gurutzatu egin dugu kate lineal horiek. Eta lehen errez mugitu zitezkenak, orain ezin dira oso ondo mugitu. Orduan, bihurtu dugu lehen likidoa zen zerbait, orain solido bihurtu dugu. Edo solido itxura gehiago daukana. Bola bat egiten baldin badezute, eta bola batek zer egiten du? Botatu egiten du. Hau zer da? Solido bat edo likido bat? Solido likido bat. Solido likido bat? Hau da, horrela jarrita solidoa dirudi, baina uzten baldin badegu mailaren gainean, pixkanaka ikusten da nola dijoan edatzen. Likido itxura izan da. Harrigarria. Harrigarria benetan bai. Orduan, polimeroekin lortu daitezke horrelako ezaugarri bereziak. Bai biskosoak
eta bai elastikoak.